Zerpoz musika bontziten danien, Bai. Harriko egiten da tan, eta leku hartu? Utzi, harrikoa, eta dena utzi, Leku hartu sofan, eta gero ikusten hasi, entzun. Horrek, esaten dutenak, Zer? lanien, Zer? ez dela lagunik egiten? Nola ba. Horrek zer? Ba, izango dituzte lankide txarrak. Horrek zer? Edo eurak izango dira lankide txarrak. Horrek zer? Guk berriz, ilaski. Gu? Bo. Gu, hone danak, Ba. arek, agizona, danak. Ondo, eta alea hone. Ja, ikasturte hasi eta oraintxe baloratu dugula hau, baina... Bai? Bueno, edozein momentu da hona hori Ez gaur espartzeko. konturetu nahi. Bai. Mikrofonu jartzen esat, ze ondo, ze laguntzu edanak. Datoz gure lehiakiak hau batzuek! Baina zutanakea, iratzen iratxe, aez eta maite. Maitasun handiena segurio. Baita nik ere, Bai. Uski ba. Beñat eta nerean moduen maitasun handiena bata bestiri. Hombre. Bai. Lagun, non topatu zari ezuek bizitzan? Ba, Donostiko piratetan parrandan. Ondo, lekuena da. Bai. Eta parrandatik lagun egin eta lagun egitetik pixukide izatera? Bai, bueno, bidaiak Bire egon luzia arteko, dago, kafeak, anekdota asko, plan asko. Anekdota jartez ere. Ba, anekdota gehiagin. Desgraziak. Eta zuen anekdotari horretarako, miluzetik pasatzia izango da... Bueno. Bai. Urrez Top two. idatziko da, no? Nola? Top 2? Top two. Top 1 ez dugu kontatuko. Bai, porke. Ezin Top 1 da ezin da kontatu. kontatu eta top 2 biluze. Amar urte pasa arte Oida. ezin da kontatu, ezta? Oida. Izalik, Preskiratutakoan eta orduan. Bueno, esango dugu, errekorrak apurtzen benetan, 23. saioa plazer bat guretzat, baina gerea, zuekin egotean, Ikain. 11.100 euro eskuratuta, eta hau gastatu behar da, osasunez. Bai, ez da? Hola, Bai, ongo, bai, ea. bai. Plana hori da. Tiki, tiki, tikita. Bueno, Ondo, onomatopeia zehazki hori izango bada. Ondo dago jakitea. ba oso gustora, zuekin. Eskerrik asko, Gauero. guztekin, bai. Aurkezteko prest gaur be, edo lehiatzeko prest, edo zer? Bihar. Dena. Dana. Gaur opo. Mikroa jartzeko prest. Baita Hori ere. nahi deguna. Bueno, Ez duten naztu Intrusismo laboralaren mugan gaudelago ya. Ondo? Bai. Beste edo nork egiten du, Gure lana, Hasi gara lantaldea goratzen eta Ez, bai, binot, konturatzerako. beste edo nork egin dezake gure Ah, bai, lana. bai. Beñatetan erean eskuetan baino beto eskau zinon. Bueno, kote. Eizuek, ongitorri. Eskerrik asko. Irati eta iratxe gabon, zer moduz? Gabon, aitzongi. Tiki-tiki-tikita, berriako estilo liburuan. Onartua. Bai, Eta da, bigarrenera zeilkatzi. bai, noski, hori da kontua. Bigarren saioan, Hei. ondo, leku hartuta behintzat, ezta? Lasaio, bai. Ezagutu dugu, sokatira zer den ere, neurri hartzen ari gara pixkanaka. Aipatutakoa berriako erredakziotik, iratizu berrian zesailetan, Euskeran eta hezkuntzan. ondo, iratxe? Munduan eta bizigiron. Bikain, irati eta euskara aipatuta erronkatxo bat, ezta? Titulu bat? Bai, zebia ateatzen nahi naiz. Jojo. Azkoitiko aekan. Begira. Bai. Eta? Zeitxura? Ezin eta azterketa jun, ze ezkontza badakatu uste. Bueno, euskara edo maitasuna. Aukeratu egin behar. Bai, azterketa egunean, Bai. ezkontza daukazu. Ezin Eta dira uztartu biak. lentasuna, ja. Ja, baina zu zara ezkondu behar duena? edo? Ni, bai. Ze kasu horretan, bai, derrigor, joan beharra dago, baina... Pero soinekoarekin zebia egiten, Bentsa? Idazmenerako badaukazu gaia, ja. Dena dela. Ia ateratzen duzun, animo. Bai. Iratxe, zu berriz, mendian korrikata, erronkarik? Ez bereziki. Begira, bueno. Mundua konpontzen nahiko dako? Bai. Egia da, zertan egite duzulan eta pixkat munduan gertatzen denari buruz hitz egiten. Badago zer kontatu, Bai. Ondo. Dirua irabazita. Mundura joango gara? Esan duzu otordu txiki bat, Bai. momentuz. Baina, otordu txiki baterako, bai, baina zaku osoa irabazita, diru asko daukaguta. Beste ametxik proiekturik? Japoniara. Bai? Bai ba, ze ona. Noski, eta gero eskatu telelana, ezta? Edo... Erredakziora ditu eta zue, hemendik egingo du lan. Edo lan barik. Proiektuak, proposamenak, denetik dago, animo gaur, eta zorte Eskerrik asko. Aitzate baita zen moduz? Ondo. Etorri berri, ondo? Aitz nondik? Durangotik. Baitezu? Otxanillo. Leko derretik zatozi, bai bat eta bai besti, Gauza asko egiten, bueno, lagunek zari, Bai. Noiztik? Udalekutan ezagutu gehien monitore moduen. Oso ondo? ordundik. Aitz ikasten... Adimen artifiziala. Adimen artifiziala. Adimentsu ja sutan. Noski ba. Aitz dator. Kompetentzia. Aitz dator. Universidadien zabiltza adimen artifiziala ikasten. Bai. Ze moduz? Ondo, bueno,
Hor, 3. mailan, aurrera. Dinot, zemate arrisku esaten dena, baina zemate abantaia be bai. Bai. Hor, oreka bilatu beharra, ezta? Bai. Eta pixka bat superheroien kontua, ez da? Segulako boterea, baina segulako ardura. Zuk zertarako erabili nahi zenukea, ez? Adimen artifiziala. Ba, ez dakit. Ona, egiteko. Bueno, superheroia osatzen ari da, pixkanaga. Superheroi izateko, Vale, ondo? vale. Surfa itxasu. Bai, Ondo. batzutan. Diruarekin, zer? Bidaitxo bat, suposatzeot, eta ordenadore hon bat. Ordenadore hon bat, adimentsu beharko dugu. sartzeko, Hori da. adimentsuren botere guztia jasotzeko. Maite musikaria, Bai, gitarrista, bai, eta saxofonista be da bai. saxofonista be bai, ze Eta ondo. non edo? Nun, joteoten, bueno, talde bat dekot. Gozue deitzen da. Gozue. Aha, Ondo? izan polita da. Ze estilo, gozue, taldea? Buf, joteagu reggae, ska, salsa... Bueno, gozue, Gozue. Ze askotan izan dena, gozue eta zeite duzue trash metala, ez dakit, gozue Ez, izena. ez. Ondo jarri da gozue izena. Eta diskoa grabatzen. Bai, Ondo. No? Ondo? Hemen diskue Antxonek grabatu du, Bai. final bat izan zelakon, eta Maitek be bai, ja, kurrikulumean Begira, tikak ondo. egiten. Bueno, eta esan dugu biomedikuntza ikasten. ingenieritza biomedikoa. Ah, bueno. Bueno, antzekue baina ez. Antzeko baina ez, ondo. Zein da desberdintasuna? Karo, a ber, ninaz ingeniera. Ados. Orduen nik iten duaz, trastuek. Ah, ingeniari guztia bezala. Hori da, baina justo... Espezialitate desberdinetan, baina denak trastuek egiten. Hori da, Ondo. baina pertsonentzat, kasu Ah, honetan. begira. Eta pertsonentzat trastuek egin, adimen artifizial onarekin uztartuta, hori sekulako... Bai. Behar zaituzte, gu. Bai, bai, bai. Ah, ez eta Maite Superheroi bakarra gizartean, hemen, bai. Biak uztartuta, ondo. Ondo, ze asmo, miluzen, Ondo pasau, Erto. arteko. Begira. erto. Eta gero, bueno, dirue lortzen bu, bidaitxo bat edo... Nora edo? Kubara. Ah, gozue. Hombre, Nazi zen dena? Claro. Ba, jaktorrietara, ondo. Bongietorri, bikote eta sorteon. eskerrik asko. Erne, asko. zakue, gozue, Ja. gaur, jokoan, 21.650 euro. Eta Erne Iazki, Esan, eurek ala eskatuta. Zerrendatuko ditut, jatorri guztiak. Bai. Publikoa etorri da. Altsasu, Arruatzu, Etxarri, Urdiain eta Laguntzatik. hau batue, Osondo. ondo. Bai. Espero nuen txalozaparra beroagoa, hori guztia memorian sartuta, baina dela. Bai, memoriz esan zu. Bai. Hori pentsaten egon nahi. Bai, saio Bai. hasiera osoa pasatu tensio batean, baina. Ez bai, ondo. Zuek ondo? Begira, Gero, merezi du, sakrifizioa noski. Ez Maite, az gaitezen lanean. Zertan, ikusi potokumeak triboren berbak. Gu potokumiek, Potokumeak, Ondo? triboren berbak. beinatetan erearentzat, ados? Ikusi. Ondo. Zoragarri? Ba... Zer? Ez, lasai. Ah, Segituan. Ni ez, ni ez? Belar aromatikoak. Ah, Hemen taulan, ados? Hemen berbak. Eta denbora, erramua, bainat. Ezkaia, Erramua nerea, Ereinotza. boi, menda mota. Ezkaia. Erramua, ereinotza, menda mota. horrea, Erramua, Ereinotza. menda mota. Seska. Erramua, ereinotza, menda mota. ziapea, Erramua, Ereinotza. menda mota. Beberina. Erramua, ereinotza, menda mota. txortaloa, Mustarda, hegoaldean. beberina, Erramua, Ereinotza. menda mota. Txortaloa. Mustarda, hegoaldean. Ezkaia. Erramua, ereinotza, menda mota. txortaloa, Mustarda, hegoaldean. horrea, Erramua, Ereinotza. menda mota. Txortaloa. Mustarda, hegoaldean. Seska. Erramua, ereinotza, menda mota. txortaloa, Mustarda, hegoaldean. basilikoa, Oh, ziapea. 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 Mustarda, ziapea. Bideiarik ez. Punturik ez. Oh. Iratite iratxe, ikusi makusi. Zer? Egiteko prest. Bai, ez da? Beharko, baina hemen egon da. Batetik sortzira. Etxeko animaliak. Saguak, hamsterra, loroa, kanarioa, arraina, dortoka, katua, txakurra. Irati, txakurra. 8, Sagua, 1, arraina, 5, kanarioa,
Lau. Loroa. 3. Katua. 7. Hamsterra. 2. Dortoka. 6. Aupa! Zer da, hau, irati? Bai, lehenbizikoan. Bueno. Nik almen hori zebi ateratzeko baliatuko nuke. Apuntea begiratu behin, eta zuzenen atera. Egun puntu oso ondo. Bai. Ahetz eta Maite. Eta txirritatxo, nola ez? Aritu da hiloa zaintzen. Zeure moduen? Bai, uste dut ni finago aritzen naizela. Bera aritu da edo, kako txartean. Hemen txeitzak eta oinak. Goazen, lehengoan deitu zidan, Aburto. zaindu nezan nire, Iloba. tira piztu nion, Telebista. hori da beraien, Proba. pantailan agertu zen, Arreba. probetan berata, Gora. txikia jagotea izan, Zen. 13. Proba. Bueno? Bueno? Foto batzuk, aburtoren deia zuzenean. Hortxe, A ver. benetik? A ver. Bueno, berrogeita hamar. Ondo. Beinatetan erea. Gaizki hasi da. Senda belar pozoitxua gantzalen. Hori guztia sendatzeko orain bai mintzio batzuk hartu lekua, iratik da iratxe bestaldean. Eta gozen, lehenbiziko errondara. Denbora. Zaldin ibili. Rodeo. Lotu. kontzeptua. Bueltaka zaldia lotua. Zer. Zera, karrusela. Zirkuitua. Hori? Karrusela. Karrusela Tio Bibo. ibili. Tio Bibo. Zaldiko maldiko, bai. Bai. Eskeletoa. Robota. Robota. Quieto. Zera, eroi, puskau. Matxuratu, bai. Bai, Maritu. matxuratu. Matxuratu. Erlia hil. Erlea. Erlia ziztada in. Zuri. Ziztauduna erlezaina. Erlezaina. Oso ondo. Ondo. Bai. Baina estilo batako zu. Erlea, ziztada egiten. Eskerleak estilosa dio. Baina Ondo, oso estilo ondo. zuek. Ei, zuek, Benetan. txalo zaparra da merezitako, gure baina puntu. Ba, eura bezala, zuek ere. Iratik da iratxe hartu lekua. Ahetz Maite bestaldean. Animo. Denbora. Aspiradora pasau. Erratza. Ez. Hostia, Zerrari. fregona. Fregona. Ez. Ez. Bale, motxila. Mochila. Bueno. Motxila eta... Bai, bota. Aspiradora, pasau handitu, beste. Ez. Bigarrena. Bale, Edan. edan. Bai. Txikia. Borobile. Jogurre. Pito. Ez. Elaue. Jogurre, edateko jogurre. Ez. Ure. Urekati. Zagardue. Ja, badiru di baina. Arraue. Hirugarrena. Turistak. Topau. Mundu mapa. Borobile, mapa. Galdute. Pantalla. Kolore Bai, dune. bueno. Vale, pantalla. Ikusi. Zer. Bilagun. Bizo ikusten, aber... Artelan bat ikusi. Kartela. Egolan. Hasi gara. Baserrian. Bela Ramozeko lanetan eta. Gero, takeñoak azo. Ebakia. Kafe ebakia. Bai. Eta amaieran bi zinema kritikari. Solasean eta... Nio! Nio. Punturik ez? Nio. Ariketa da nio. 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 Ondo? Eta hori hobetzeko aukera orain. Ahez Maite, bai? Bai. Animo! Espera. Hartu lekua bainadetan ere bestaldean. Orain esango dugu akaso. Nio! Ia ba? Tonuaren arabera ez da. Bai. Denbora? Bai? Ahetz? Errenka ibili, hanka tuskatu, Ez, txakatea ikusi, ondo eh, irakurri. Irakurri ondo?
Nio. Errenka ibili. Ez? Oinetako Hanka mina. baten gainean ibili. Zapatillak mina eman Saltoka. dizute, saltoka. Halako batean. Vale, Igerian tiroi bate bat. Bigarrena. Soka bat, jateko zerbait, ezta? Behi bat. Ez. Odolkia. Ez? Txerri buztana txoixoa. Txorixo. Vale. Oiarra eta hiloa. Oiarra eta hiloa Vale. pasatzen. Eta ez? Igeria. Igerian, Olatua. ondarra, olatua, Olatua. itxasoa, ura, marmokekin. Ez. Zerra, ibaia, animalia. erreka. Errekan? Errekan igerian ibili. Errekan? Errekan bainatu, Bai, errekan. ondo! Joder. Errenka. Nazi zaigu, ez. Errenka bainatzen. Nola egin, ikusi dugun arte, eta ere. Ondo, ondo. Da gana, ondo Dislexia ikusi. pizkat. Bai, ez dakit ba. Aurkezle hauek, ez ditut ulertzen. Errenka nabi. Danak iruro mundu ozondo. Eroglifikoak. Eroglio. Ia kontatzen. Zaude. Bainat nerea. Zer? A ber. Hori ba. Ia zer? Ea eroglio zemuz. Eroglio, ze moduz. Lehenengo eroglifikoa zuena hauxe denpora. Etxe ondoan aurkitu dut. Kaina bada hori, zerbeza. Zer Seinale, da? Zer behar dugu? kua. Seinale, dakizekua. kale. Kalekua. Kale bai. Kalekua. Bale, zer adierazi dugu? Apar kalekua. Ostras. Esan dut kontratu. Zerbeza bat ikusten dugu bai, baina aparra da irudikatu duguna, nahi dugun zati hori, orduen aparkale, goizen eta kua egiten digu ateak. Aparkale kua. Oso ondo. Kontratu gabe gota, eta bai. Nereak ere ez baitu sinezten. Ondo. Eroglioren bihotz taupadak hemendik entzute Bai, ditut. ezta? Nerearen Abihotza garako da, oso. maitasun hori erakusten. Ondo, bigarrena denpora. Handitan izango naiz. Albaitaria. Albaitaria. Bikain. Eta eragiketak egin behar genituen Albina. Stardust, Albinari inkenduta. Alba, Italiari. Ele hori erraitxik aldatzen diegu, taria, albaitaria. Oso ondo. Konortea galdu mendu, erogliok, Pozaren pozez. Egun puntu, bikain. Gizaki bihurtzen ari da. Bizkanaka, bai. Gizaki bihurtzen ari da. Zer ikusita. Aprobetxatu, aukera. Ondo, iratite iratxe. Pare bat eroglifiko, fresko, seguntzat. Lehenengoa denpora. Gaztetxean izango da. Asamblada. Bikain. Nio. Irakurtzen batzen gara San Blas opila eta San Blas eze hori degaitxik aldatzen dugu. San Blat. San Blasa. San Blasa. Ja? San Blas. San Blat. Hori da. San Blas. San Blas. Zer gertzen zaigu? Ikusi dugula San Blas opila hor. Hasi gara listoa jarriatzen. Ez, ikusi dut ja nerea torduritzen hasi nahi. Ja, Presioa, ez da? ordezkoa ikusten dut ja badatorrela. Jasi nahi bauzu nik azaldu. Iratite iratxe. Bigarrena denpora. Esku hauekin ezin dut. Itxa... Izena ez. Bai? Bai? Bordatu. Bai? Bai. Oso ondo. Zara borda idazlea borda, tu egiten borda. Tu, bordatu, bikain. Ondo, biak beharrezala bordatuta. Egun puntu. Oso ondo. Atzuta maite, bere biziko batzuk. Aurrekiteko pre seguru. Bai. Ez zerrenka ibili aldela. Lehenengoa, denpora. Askotan jolasten dut. Barkan. Bart. Bai. Kan. Kantan. Ia, venga. Kan. Bart. Kantetan. Kantetan. Ez? Kantan. Ondo esan izena? Kantetan ez? Ze izen dauka horrek? Bart. Bale, egin eragiketa. Kantan. Kartetan. Bai. Bai. Kartetan. Bart, pinzan ikusten dugu, etan horren barruan, bartetan, eta be hori kaitxik aldatzen dugu, kartetan. Oso ondo. Manuel Kant, bapatean hemen. Eta? Bai? Beste bideo bat hartuta. Azken segundua, baina hartu da. Oso ondo, ia bigarrena denpora. Jaitxi azokara eta erosi. Perru. Ondo? Perru. Ru.
Egine, ariketa. Porru. Bai? Ak. Ez? Zemat? Biporru. Bai. Ondo? Noiztazu borrutzu, perru, eta bi porru, hori hogaitzik aldatzen dugulako, eta bi behar genuen. Porruak be bai, baina bi porru basko zobeto. Oso ondo. Barruper. Apa porruak. Apa zuek, egun puntu. Eta upa somoinak ere. Bai. Baina nerea. Arrantzarako prest. Bai. Ozen, lehenbiziko eskua. Oporretako kexa bakarra da. Bakarra? Bakarra. Ondo? Besterik ez dut. Ondo? Ze aktoreri egin diogu Zuma? Martxelo Rubiori, Asier Hernandezi, Kepa Errastiri edo, Eneko Sagardoiri. Zuma, egin diogu. Bai. Kepa errastiri? Errasti. Martxelo Rubio. Asier Hernández. Oso ondo. Ondo. Ze aktoreren begia zen. Bai, za. Hobeto. Ondo, bokala? A. Bai. Eta entzun? Ze artista dira Fireball, abestian entzun berri ditugunak. Sean Paul eta Bon Jovi, Don Omar eta Sean Paul, Pitbull eta Bon Jovi, Pitbull eta John Ryan. Pitbull eta John Ryan. Ondo. Bokala? Eta segi ba, zein da munduko hegazti hegalaririk handiena? Kondor handetarra, zikoina amerikarra, arpia arranoa edo estruka arrunta. Kondor handetarra. Oso ondo. Kain. Oso ondia edo? Oso? Zema zan, Beñat? 3 metro eta hogei. Igual 4 metro, holan jarri? Bitu, nik bat laro gehi, zuzemateko zametikona. Zeure beste? Horrelako eremat. Ba, menda, hau baina handiz haue da. Pentsa. Kondorra, pentsa. Zer Eta benetxe? bokala? Ez, esan dago. Oporretako kexa bakarra da. Zer? Vale, askatzen askatzen dugu. dugu. Bueno, Igerilekuko ura epelegia aukeran. ez da ona hori, Baino hartzen hasita. Komodina. Komodina. Nire ike jaten. Mira ego, friskatu. Nire ike jaten epeltasun txugaz. Irat eta iratxe epel bigarren eskuebe, sufritu barik, egun bero baten ondoren, zein da urtean heriotza gehien eragiten dituen animalia? Eltxoa, sugea, eskorpioia, marrazoa. Eskorpioia. Errotea. Eltxoa. Ondo, bokala? A. Irati iratxe entzun, aurrera egin aurretik. Ze artista entzun dugu furra kantuan, Etxepe, Adimentxu, Axeri edo Malakias. Malakias. Bai, ez da. Oso ondo. Eta bokala? Eta aurrera. Nor bihurtu ditu Sherlock eta Watson Adimentxuk. Txurru eta nire alias, Zio Iturrieta eta Patrizia Beiteli, Xabier Zuki eta Maialen Arzailuz, edo geu. No? Zukia eta Arzailuz. Bai, ez da. Oso ondo. Bokala? Eta, aurrera? Ba, entzun adi. Nola jarritzen du, Chris? Musikaleko We Go Together kantuak? Awab bab boom, entzun dugun zatitzik aurrera. Jipiti boom de boom. Shubidu wop shibop. Dubi-dubi-du. Ondo, Estilo liburuan ez da bateria geri? Ez, ez bikixi. No sé. Shubi-du-wup-shibop. Awom bam bum. Awan Gozu, bubuluma.
Ondo? Ze esaten dugu kor? Hauama buluba balamambur. Bai. Euskalkian. Sukalkian. Bokala? Ba, zer galitzen da? Askatzeko aukera. Ez da bilik. Vale. Bai, askatu gure. Bota. Afal ondorengo kafea Ai, ez. Bazken erronda, eutxi, iratxe. Eta, adien? Nola du izena Japoniako mendirik altuenak. Shibuya, Fuji, Nippon de Panto, Kyoto. Fuji. Osondo. Da, askau ingo dugu. Bokala? Bai. Falta da? Begira. Esan. Afal ondorengo kafea gaueko freskotasunean. Gauza erra da, Ondo! Komodina! Aitz eta maite, gertu izan dugu, aurrekoa. Gertu duzue hau ere, hirugarren eskua. Ez da pentsatu ere. Ze kiroletan da munduko txapeldun, Aitor frantzesena. Eskian, eskubaloian, saskibaloian, surfean. Surfean. Do. Esan du surflariak. Bokala? Eta ze kanturen bertsioa egin du? Adi bentsu. All right. Horretxoa, Maitia galde egin zautan, zure begiek, gure bazterrak. Maitiak galde egin zautan. Entzun da, Galde egin zautan, politan izanez. Hau kantu ez bolitxe da, Oso. Bokala? Eta aurrera, zein materialez dago egina, David, eskultura. Kaliza, granitoa, arearria, marmola. Ondo dago, Marmola. Bai, nahiko ondo, bai. Ondo dago. Bai, Miguel Angelen David, nahiko ondo dago. Ondo dago. Bera, diozu. Da, bera, oso ondo dago, proportzioz. Ondo. Bokala? Bai. Eta? Aurrera? Entzun? No sé dónde se esconde mi musa, abusa y me usa y no sabe dónde está, no sabe dónde va. Ze beste artistarekin batera entzun ditugu La Chama taldekoak. Kiliki, Jofe, Bengo, Black Funky. Kiliki. Ondo, bikote. Eta beste bokal bat? Ez da pentsatu ere? Askatzeko aukera? Ez da pentsatu ere? Venga. Ba, azken errondara. Nola zuen izena, espaziora joan zen lehen txakurrak. Jolly, Lazy, Laika, Trax. Laika, ez? Oso Laika, ondo. Virgin... Ez da hori. La maro laika, Hori bai. despacio, Bokala? Agertu da hu. Agertu. Eta? Eta askatu biku. Ozen? Esan. Ondartza betea, baino... Bulego, utxa, nahiago. Ez da pentsatu ere. Oso ondo! Komodina! Lanak oso ondo beteta, talde guztiek! Komodina lortuta honela markagailuak 280 eta komodina gure veteranoek 350 eta komodina iratiratxe aetz maite 250 eta komodina. Erabaki barik ezer. Atzetik, bainat, nerea? Lehenengo errondan. Jakin nahiko duguna izango da, egoitza nagusia Alemanian duten automarkak dira. BMW, Alpina, Opel, Mercedes-Benz, Porsche, Volkswagen, Seat, Fiat, Nissan, Smart, Audi. Mercedes. Benz. Stuttgart, irian. BMW. Muniken. Volkswagen. Wolfsburgen. Opel. Hessen, estatuko Rüsselsheim. Neuroko txie. Opela. Opela. Bai, iratiratxe. Matrikula? Bai.
Porsche. Porsche. Oso ondo. Hau nirea... Bai, oso ondo. Stuttgart irian. Aitz maite? Seat. Martorell izan ziteken Alemania, baina Katalunian. Martorell, bai. Audi. Bai. Irati, Iratxe? Bai? Bai, esan. Smart. Mercedes-Benz taldekoa. Azkena? Komodina. Komodina. Izan ez da grande. Eta komodinak Alpina erakutsi du, ondo erabilia, 40 puntu. Bigarren erronda! Adi guztiok etxien bebai, Hans Christian Andersenen ipuinak dira. Pospolo saltzaile txikia, urretxindorra, amelingo txirularia, sirenatxoa, berunezko soldadutxoa, atetxo itxusia, elurrezko panpina, enperadorearen jantzi berria, erbia eta dordoka, txano gorritxo, elur erregina. Bai? Atetxe txusia. Ipuin berriak bilduman, batutakoa, bai? Txano gorritxu. Hau, ahozko tradizioko ipuina da, ba? Sirenatxoa. Ez da honetakoa. Irati, Iratxe? Esan. Enperadorearen jauntzi berria. Kain. Berunezko soldadutxoa. Zepio politxek. Bai. Ni pakatu liburu bet, atxineko honekaz bilduta hor. liburu, bai? Esango nuke. Irati, Iratxe? Amelingo txirularia. Grimm anaie jasotako kondaira da, hau. Bainat nerea. Itxo, ez dugu. Pospolo saltzaile. Bai. Pospolo saltzaile txikia. Zeman egar. Negu gorrian, lanean. Planto egiteko aukera. Planto. 50 puntu. Plankton, 50 puntu, erbia eta nortoka. Zegoen lekuztanpo. Antzinako Greziako alegia baita. Azken erronda, upa, markailua zutan. Giharren izenak dira. Abduktorea, tricepsa, dortsala, iskiotibiala, deltoidea, esternokleidomastoideoa, humeroa, trapezioa, buamea, sartorioa, puntala. Zeuek? Tricepsa. Aitz, maite? Tricepsa. Bai. Bainat nerea? Esternokleidomastoidea. Erakutsi. Horror. Irati, Iratxe? Abduktorea. Bai. Pordi azpian. Dortxala. Ezkerrean. Iskiotibiala. Ikain. Deltoidea. Zorbaldan, hau. Bai, trapezio. Azken erantzuna? Sartorioa. Sartorioa. Ze. Ez da taula bat? Fet. Ba, bai. Bai! 150 puntu, bainatetan nerea. Eta markagailuak honela geratzen zaizkigu 650 bainatetan nereak, 350 Irati eta Iratxe, Aitz, Maite, lan 110. Irati eta Iratxe, borrokan aritu gara, azken unera arte, bizirik ginen baina. Hauxe, bigarren azkena. Zer mozko esperientzia izan da? Ona. Zaitzen gehi. Lehiakide finak, noski. Sai auka. Ez dakit berriatik beste norbait izendatu nahi duzuen zuek edo? Esan urtziri etortzeko. Bueno! Esan urtziri etortzeko. Asko ez du behar izaten horrek, Bai dinot, Aipamen bat eta hemen da. Bai. Gustora aritu gara. Oso. Baita oso, gure oso zuekin. Irati, Iratxe, eskerrik asko, Mila plazer esker. bat. Batzuek. Final erditan gara. Final erditan dira. Beste behin. 23 ez alegia, bainatetan nerea. Ondo bikote? Bai. Oso ondo. Bai, baina, Baina. esan nahi deguna da, 23garrengo hau azkena izango gala, ze lan kontuen gatikan, ezinezko zaigu, berriz Jarraitzea. jarraitzia. Pena hondiarekin. Oso gustu egon gehan arren, baina, bueno, 23 programan ondoren, nahikoa diru eramaten nahi gea. Bai, eta final. Nahikoa, Bai. kao. Bueno. Bainatetan nerea. Bainatetan Zer bikotea? nerea. Bueno, ia
azken finaltxo egiten dugun. Bueno, haitzat maite ikusten badute, Hau ikusiko dugu. Zuek ondo bikote? Bai, tranquillo. Etorri berri eta Aurrera egitea lortu hartute, duzu eta oso bar. ondo. Baina, nerea gure aldetik bebai esan, plazer bat izan dela. 23 saio guretzat, da bizitzardi konpartitze bat, Zago gorra hau, ezpaitakigu sokatiran ze gertatuko den. Ontsa ikusiko? Hau da, igual azken agurra edo? Espero dugu, ez baina... Egingo dugu balantze bat beraz? Vale. Zer diozue? Bikain, oso ondo pasadeu, ekipo guztia oso jatorra, zuek oso jatorrak. Nik ez dut naiz, bezala negarrez hasiko. Zorro oso nostalgika Hau telebista da! Oskarretako sarien despitxa bateo. Bikain, Txaro eroan Bueno, 23 saio, 11.100 euro pilatuak. Ikusiko dugu zer gertatzen den? Sokatira datorreta, erantzuten lehenak. Ahetz, eta Maite, hartu lekua, eta guazen ba, sokatirara. Denbora. Ze idazlerena da Eseperako tranbia eleberria? Paso. Unai Elorriagarena da. Zenbat izar ditu Peruko banderak? Ez teko. Ez du izarrik, ez? Ondo? Nola du izena ertzaintzaren esku hartze berezien taldeak? Ez dakit, paso. BTT. Eta hematofobia baduzu, zer diozu beldurra? Odolari. Ondo. Ze urtetan hiltzen Whitney Houston abeslaria? 1984. 2012an, Gipuzkoako zein herritan sortu zen berriz, etzakit taldea. Oiartzun. Hernanin, zenbat da? 6, bider 4, bider 3, bider 2. Egun da bi. 154 da. Aurtengo 6 hilabetetan eman zuen Chill Mafiak Beken kontzertua. Otsaien. Martxoan izan zen, zein fruitu izaten du A6eko skrat kategoriak atzapar artean. Urra. Ez, bakarkako ibilbidearen aurretik ze taldetako abeslaria Ezkurra gara nuen. Bai. Izan dugu urra. Bai. Bueno. Ahetz Maite, bueno, lanok behintzet eginda, etorrita zelkatza lortu dugulako. Zer modu zeuek? Horregaz pozik. Ja, Ondo. bai. Eta hasierako ja lekutxuk eta hartzeko aukera Gainera ja izan da. veteranoek jongo diezela. Pozik, ez da? Tranquillo. Ba, urrenguen geure veteranuk izango zari, ez hauek? Orduen, Ahetz Maite, eskerrik asko urrengo arte. Jaun Andreok, Erne, 23. saioa eta berriz ere finalean dira. Beinatetan Nerea! Ni luze finenetakoak zalantzari gabe. Sokatiran aurrera egin da. Finala. Ja, ze pena, Sentitzen da. Ez dakit. Nostalgia, nik kristona. Ez dugu bukatu? Bai, jo. Eta ja? Future nostalgia. Ze ondo, Bai, primeran. Eta zuek ere, aipatzen zenuten, iritsi ginen miruzera, ez dakigu ondo pasa aurrera egin. Bai. Gerora gertatu dena. Bai, ez dugu zenkisten, lehenengoan ez jun. Ridikuloaz egin, eta bitu ze ondo. Bueno, igual ridikulo egin nago, baina beste modu batzutan. Egin duze oso onak, oso gatorrak, bizkorrak. 23. saioa, benetan. Egon dizuela, Eta txakua banatzen badu gaur? Ondo. Bueno. Jo, izango zan, bukaera sopikoa, Zuk planteatu, oso ondo gatuko zan telebistan, gu junta zakua ere Begira, hori jakinda? Gaur, jokoan! 21.650 euro! Ondo. Publikoa ere bai, Sakanatik, oroar, eskerrik asko duztegatik. Ze ondo geratuko zen, sakua banatzik gaur telebistarako, Nereak asko ikasi du, Bai? Telebistari buruz, Ondo. Bai. Beñat eta Nerea finala egiteko prest. Etxeko guztia batuko zaizkigu, orain. Miluzeko pelikula egingo bagenu, agertu beharko zinatekete. Bueno, Bai. Pelikula mundial bat egingo bagenu, zerbaitik ez zinemaldian parte hartu. Bueno, nik lan egin dut zinemaldian, ojo, Bai, cuidado. Bueno, bekaria prekaria, Bueno, Baina, bertan. hortxe. Nerea zinemaldian lan eginda, ia baliogarria dan, sorte honon Beñat eta Nerea, ondo entzun. Donostiako zinemaldian, sail ofizialean, lehiatu izan diren filmak dira. Denbora. Gure sorlekua. Ez dakit. Handia. Bai.
Kalabaza tripontzia. Hau ez da marrazki? Bostokit. Bai. Mama, bai. Irati. Bai. Bai. Bueno, uste baietz. Amaseigarrenean aidanez. Ez dakit zein dan. Muga deitzen da pausoa. Bitu, fijoak ez diguna jartitu. Kearteko egunak. Uf, Ez dakit zein dan. nik ere ez. Bai. Dantza. Vale. Loreak. Bai. Bai, nik uste baietz. Nora. Ez dut uste. Ez dut egin Dakit banik, Hiru akats bakarrik. Ojo, hemendik honea. Bai. Zuk. Vale. Nora ez? Bestakit. Ez que zabe berria. Ez. Ah, vale. A ber, berri, igual 10 urte ditu, baina esan nahi bestake bai. Eta gero, zein esan dizuzula? Kalabaza tripontzia, Edo kearteko egunak. kearteko egunak, bi jartze ditugu. Vale. Venga, ba. Eta bat Zapat, bai, ondo. bestia ez. Zein ez. Igual nora ez. Igual nora ez. Jo, ez, impresioa, Eta... Gure sorlekua, Vale. eta bat kendu. Buf. Bai. Kearteko egunanik ez dut ezagutzen. Nik ere ez. Ja, baino, bata edo bestia bazan orduan ezak azentzu biakentziak. Ja, bai. Bueno, bai estatze dugu bazpare? Bakarrakin? Bi alatu ditugu. Bi? Bi alatu ditugu. Norak endugu, egia. Nora eta gure sorlekua. Ostra, berriz. Joder. Ba, igual nora dago ondo, Eta kearteko egunak. Kentzen dugu. Ez. Kearteko eguna izan da pasa eguna. Venga, eta hauetako bat, 16 nahi danez, edo muga ditzen da pausoa. Ah, bueno, bai. Bai, eta... Muga ditzen da pausoa, igual. Vale. Bai. Eta zen bakatze zaigu orduan? Ya está. Vale. Ez? Edo beste bat. Ai, jan ez gogoratzen, joder. Nire nahi zango gogoratzen. Denbora. Zerrendari ondo begiratu. Urrezko galdera. Euskal zinemaren irizar saria irabazi dute bik denbora. Nik esan nuke, Handia, ama, mama. handia edo dantza. Vale. Handia, bai. Bai. Eta eska mama izan zen olaz, Bai. Euskal zinegintzaz Eta izan Loreak. hola, eta Loreak, Loreak. bai, jo, eski, ez da pelikula. Loreak. Euskal Herrian. Loreak. Loreak, venga, ba. Zemoduz? Bueno. Hortxe. Handia, pelikula handia. Ze politxe. Bai. Sondo, Jon Garaño eta Aitor Arregiren filma, sail ofizialean izan zen 2017an. Epaimaiaren sari berezia jaso zuen. Eurena Loreak. Bai? Bueno, Garaño eta Ofizialean- Goena gana. Bai, ofizialean lehiatzen bigarren euskarazko filma. 2014an. Amama. Bai, esko eremuan? Asier Altunaren filma, 2015an, sail ofizialean lehiatu zena, bai. Kalabaza tripontzia. Aspaldiko filma, marrazki bizidunak, ez esko eremuan. Zuzendari berriak atalean aipamen berezia jaso zuen, baina zenuen sail ofizialean. Juan ba, Berasategi handiaren animaziozko filma. 85ean guretzat umetan hau ezinbestekoa. Zai zen, 16garrenean aidanez. Ez esko eremuan. Handu Lertxundiren eleberretik sortutako filma. Berak zuzendu hori da, 85ean. Oso ondo dau, berri irakurri dut, 16garrenean aidanez, eta oso ondo dau. Ondo zartutako Oso obra. gogorra. Bai, eta urtainen aita da. Bai? Benetan gertatu zen historia. Bainat, nerea. Ke arteko egunak ez esko eremuan, bai? Erne bikote, Ama. eta orain azalpena, ke arteko egunak, Antxon Ezeizaren markatu, 1989ko filma, Donostiako Zinemaldian lehiatzen lehen euskarazko filmea izan zen. Nora ikusi dugu Zinemaldian, dantza ere bai, muga deitzen da pausoa ere bai, baina ez sail ofizialean lehiatu direlako. Irati, bueno, euskarazko film ikusiena, baina ez da sail ofizialean sekula izan, eta gure sorlekua berriz, euskaraz egindako lehen film luzea izan zen. Hori kontua, Zinemaldian bai, sail ofizialean ez. Bueno. Eta askoz genekizkien. Bai. Oso ondo. Berrondo €50, ia 1000 euro eskuratzen ditugun.
Beñatetan ere urrezko galderari esker, Euskal Zinemaren Irizar saria irabazi dute BIK. Handia, aukeratuen artean. 2017an eskuratu zuen. Eta gero zalantzan ibili gara. Bai, esko osonak dira danak. Zuepe bai. Ez horren nora. Agurtuko gara 1.000 eurorekin? Edo 250 eta danatara 11.350. Milakin. Edo zein ondo. Telebiztan ondo geratuko da 1.000ekin. Joe, Agurtzen zakua bagara. bat, Bueno, eta bezarka bat, Hombre, Baina orain elkarri emango dioguna. Claro. Beñat, Nerea, 1000 uste mundialak izan zarete. Beñat, Nerea, azken finala, Beñat, Nerea, 1000 euro eskuratuko ditugu. Urrezko galdera, Beñat, Nerea, loreak. Ama! Esaten ibili zarete! Baina penali bat ere, 23. saioa ere finatuta, 11.350 euro, eta txoko bat gure bihozetan, bikain, mundial! Agur, gure lehiakide donostia regi eta zuei, urrengo 1000 arte, musa handi bat,